Kosorkuntzako ekosistemaren laugarren saioa izan dugu. Urtemuga izan da, urtebete daramagu elkarrekin lanean, Euskal Herri osoko askotariko eragileak. Eta gaurko saioan 3 helbururekin lan egin dugu. Lehenengoa izan da, kosorkuntzako ekosistema esperimentuak ezagutzea, zer lanketa egiten ari diren eta horren inguruko gogoeta bat egitea. Aldatetik Kaldera Ikurrak lantaldeak beraiek nerabeekin saioetan landu dutena aurkeztu digute eta horren inguruko gogoeta egin dugu. Eta beste aldetik Galdakao 2030 egitasmoa, Galdakako udalarekin batera lantzen arien misio ikuspegia aurkeztu digu eta horren inguruko lanketa egin dugu. Ondoren, Michel Zucker, nazioarteko ikerlaria, zein gurekin ari den Arantzazu Thinkers in Residence edo fellowship programa garatzen, gurekin batera egiten ari den ikerketaren gakoak aurkeztu dizkigu, eta horren inguruko lanketa egin dugu kosorkuntzako sisteman lantzen ari garenekin konexioak identifikatzeko eta nazioarteko ikasketa horiek gurera ekartzeko. Saioa amaitu dugu hurrengo urratsak adostuz eta lanketa hasi gara kosorkuntza manifestu bat sortzeko, hori urteren amaieran forma ematen jarraituko dugu eta ondoren kosorkuntzako esperimentuen azkenengo lanketa izango dugu azaroan eta hurrengo urteari begira jarraituko dugu kosorkuntza ekosistemako ezagutza, konektatzen, baita ezagutza berria sortzen ere.